agerraldi honen xedea zuok guztiotatik agurtzea da. Azken bi urte hauetan bildu udal taldearen informazioa eskaini duzuen hoi eskerrak emanez. Eta nola ez, Bilboko hiritarrei agur esatea. Zinegotzi karguari uko egingo diot. Erretirorako ordua iritsi zait, jubilaziorako ordua. Bizi ziklo bat bete dut, lan arloari dagokiona, eta erronkaz beteriko zeru ertza etorkizuna zabaltzen da orain. Erronka izan zen niretzat Bilboko alkategai izatea onartzea. Pentsa ezina, imagina ezina, iritsietan ere bizitza errotik aldatu zuen arte. Ez zitzaidan kasualitatez iritsi, nire aburuz, milaka pertsone jasatzen zuten apartheidaren ondorio izan zen. Nahi izan zuten arren, hautagai gisa aurkezten utzi ez zietelako. Dudabarik, nik eskaini nitzakeen baino baldintza pertsonal eta politiko egokiagoak batzen zituzten pertsonak. Horrek, erantzukizun handia eta arrotasuna supusatu du niretzat. Erantzukizuna, Bilduren proiektu politikoan itxaropen handia jarri delako, bere ordezkariok esaten dugunaren gainean eta batez ere egiten dugunaren gainean. Erantzukizuna proiektu honetan parte hartzen dugunok horretan sinetsi egiten dugulako. Proiektu horrekin konprometitu garelako eta gugan konfiantza ezarri duten pertsoneei ez diegulako utz egin nahi. Independente gisa etorri nintzen eta independente gisa agur esaten dudan arren, Euskal Herria Bildu proiektuarekiko dudan identifikazioak hautsi ezina darrai, eta atzealdetik nire lankidetzak aurrera jarraituko du. Arrotasun hitza ez dut oso gustoko, baina hori suposatu du niretzat bozkatu gintuzten pertsonak ordezkatzeak. Aberastu nauten pertsona horietako asko ezagutu eta miretzi ditut beren eguneroko lanean. Balorez betetako Bilbo solidario bat eraikitzagaitik. Bilbon baztertutako langabezian edota hilabete amaierara iristen ez diren pertsonak egon ez daitezen lan egiten duten eta dugun militantengatik. Beste erakunde batzuekin batera eskubide sozialak bermatzen dituen eredu sozial eta ekonomikoa alderazteko. Bilbon emakume eta gizonezkoen arteko berdintasuna errealitatea izan dadin lan egiten duten eta dugunok. Urritasuna duten pertsonak askeak izan daitezen. Gazteek sormenerako eta autogestiorako espazio publikoak izan ditzaten. Eta gure hiriko ahaztuak direla auzo altu eta periferikoetan egun oraindik dauden hornikuntza eta eskuragarritasun gabeziekin amaitu dezagun. Mundura zabalik dagoen eta etorkinei eskua luzatzen dien Bilbo euskaldu baten alde lan egiten duten eta dugunongatik. Euskal Herrian eskubide guztiak, norbanakoenak zein kolektiboak, errespeta daitezen lan egiten duten eta dugunongatik. Baita normalizazio demokratikoaren eta bake prozesuaren alde ere. Bizitako Bilbo bat, ez igaratakoa. Lan mundutik erretiratzen naiz. PPek saldu nahi diguten zahartze aktiboan sinesten ez dudalako jubilatzen naiz. Injustizia sozial izugarria iruditzen zait. Are gehiago, Euskal Herrian gazteen langabezia tasek 140 gainditzen dutenean eta Estatu Espainiarrean 150. Ez dago eskubiderik laboralki aktibo jarraitu eta gazteak edo eta ez gazteak etzipenera, langabezira edota erbestera
amildegira kondenatzeko, salbuespenak gutxiengokoak. Gazteengan sinesten dut, beren gaitasunean, euren aukera merezi dute, politikagintzan eta lan arloan beste batzuk eduki genuen bezala. Eta hemen nire ondoan duzue gazte bat, David Lopategi, zerrendako hurrengoa nire ordez sartuko dana. Ez dut gerontokrazian sinisten, guk baino asko sobetu egingo dutela deritzot, usten diegun jendartea ez baita arrotzeko modukoa. Langabezia tasak begiratzea besterik ez dago, pentsio kaskarrak, baita baztertze sozialaren areagotzea, gero eta etxe gehiago ondoratzen dituen pobrezia, zenbatek barnerazi nahi digun individualismoa, zeinak gizatasuna kentzen digun, estutu egiten gaituen kontrola eta indarkeria estrukturala, pertsona libre gisa gauzatzea ekiditen diguna. Krisi ekonomiko sakona bizi duen gizarte bat dugu eskuartean, berau eraginez dutenek ordaintzen ari dira gainera. Zeinean, boteretsu eta dirudunak gero eta gehiago aberazten doazen enean langile eta klase ertainak gero eta gehiago txirotzen doaz. Krisi honek atzera jotze handiak eragin ditu eskubide eta baldintza ekonomikoei dagokienez. Krisi honetan agerian geratu da klase politika bankaren eta merkatuen interespean aritzen dela. Bi jendarte proiektu antagonikoak dira hauek, batetik Bildu, eta Bildu bezalako beste batzuk ere defenditzen duguna, zeinaren arabera herritarron interesak gure etorkizuna determinatu eta txirotzen duten eliteen gainean dauden. Eta bestetik, EAJ, PP eta PSEren proiektua dago. Eredu honek egun pairatzen dugun krisi egoerara eraman gaituelarik. Bilborengatik eta Bilboren alde lanean jarraituko dut, auzokide mugimendu eta pentsionista elkarteekin elkarlanean, barruti kontseiluan eta Bildu udal taldearekin, gure hiri eredua errealitate bihurtzeko. Inoiz zanpatua izan behar ez zuen kukutzaren eredu sozial eta kulturala sustatuko duen udal baten alde lanean jarraituko dut. Jai egunetan ez zabaltzeko jarduten duten Bilboko merkataritzako langileen interesak defendituko dituena. Inolako zalantzarik izan gabe Iñigo Cabacasen familiaren ondoan jarri eta ertzaintzaren impunitatearen aurrean tinko mantenduko zen udal baten alde. Kutsakorrak diren zentral termikoetako proiektuen aurrean jasangarriak eta berriztagarriak diren energien alde egingo duen udal baten alde lanean jarraituko dut. Hauek guztiak EAJ, PP eta PSren ereduetatik aldendu gaituzten adibide bakar batzuk baino ez dira. Aldi berean mugimendu sozialen aldarrietara hurbilduz. Hiriaren eraikuntzan gehiago eragiteko ezintasunarekin noa udaletxetik. Gehiengo absolutuak ez dira onak herritargoarentzat. Elkarrizketa gehiago faltan bota dut. Udalak bultzatu eta indartu beharko lukeen parte hartze handiagoa ere. Inertzia batzuekin eta zailtzen duten jarrerekin behingoz bukatu beharra dago, eta herritar mugimenduen gandik ikasteko bideak ireki. Hori guztiak bultzatu beharra dago. Udal garden bat behar dugu. Erabakiak hartzen diren unean hasi eta kudeaketa prozesuaren bukaeraraino mantentzen dena. Fiskalitatea gutxien dutenen zerbitzura egongo den udala behar dugu. Nik ezagutu dudan udala hau aldiz, ez da esan diguten bezain gardena, parte hartzailea, eraginkorra edota solidarioa. Zero zorraren mitoa agerian geratu da, eta mito bat,
hori baino ez zela ikusi ahal izan dugu. Hor daude Bilbao Ria 2000 eta Iberdolaren kudeaketatik eratorritako zorrak. Bukatzeko, politika egiteagaitik preso duten Arnaldo Otegiren hitz batzuk gogora ekarri nahi ditut. Arnaldok beti defendatu du herriari hitza eman behar zaiola, eta haren esaten zuen bezala, herria herritar orok osatzen dugula, eta ez gu bezala pentsatzen duten horiek soilik. Udal honetara sartu nintzenetik, saiatu izan naiz aipatutako ideia hori nire jarduera politikoaren oinarria izan zedin. Unea da oinarri sendoetako etxe berria eraikitzeko. Euskal Herrian bizi garen guztiok eroso sentituko garen etxea hain zuzen, presoak barne. Bizitzaren egun sentia distiratsua, ederra eta itxaropentsua da. Nire bilobarekin berriro bizitzen ari naiz esperientzia zoragarri hau. Jubilatzen garenon iluna barra ere polita eta liluragarria da. Jakin badakikulako egun senti berri baten aurretikoa dela. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, txemari eskerrak emon gura nuke. Alde batetik duela urte bi emondako pausoagatik, ordutik egindosun lanagatik, beti aurrean, beti aurpegia emoten, eta arazoi zintzotasunez eta apaltasunez aurregiten. Eta azkenik, orain emoten zauzen pasoagatik eta gazteoi aukera emoteagatik, eta gugan konfiantza jartzeagatik. Beste batzuk ez bezala, helduek egiten oida benen esparruen eta espazioen kooptazioa saldendu zara. Gauzak egiteko bestelako ereduak dagozela erakutsiz. Bigarrenik ba gauza gitziago gehitu, kaletik natorrela herritar mugimendotatik eta kalean jarraituko nazela. Hiritarrontzat udala gotorlekua da, gotorleku honetatik jarduera politikoa ateratzeko beharrean gagoz. Guztioi bai dagokigu politika egitea. Guztioi dagokigu Bilbo eraikitzea, eraldatzea. Eta bumeran bat bezala, kalean sortutakoak udalean islada izan behar dago. Horretan, jardungo gara buru belarri. Azkeneko bi urtetan, Bildu udaltaldean eginden lanari jarraikortasuna eta maila altua bermatzea dot helburu personaltzat. Bilbon alternatiba eraikitzen jarraituko gara. Porrot egin dagoen sisteman oinarritutako Bilborako eredua desmontatzen tinko arituko gara. Egiteko beste erak dagozela etengabe azpeimarratuz. Eta bukatzeko, ilusioz beteta, heltzen dutzat erronka, barri honeri, arduratzun atorrela be, guztiokin aritzeko prest. Guztion eritzia jasotzeko gogotsu. Batez be, beste Bilbo bat nahi dabenekin. Bilbo euskalduna, feminista, kulturartekotasunean oinarritutako hiria, abertzale eta sozialista, elikadura buru jabetzaren hiria izango den Bilbo. Euskal Herriaren motorra, ahaztuen memoria kontuan duena, etorkizuneko hiria. Bueno, ba, eskerrik asko. Algunos nos veremos el 4 de junio. Y antes, también. El 3. Eskerrik asko.